gurekin lehendakari gaiak behar ditugula. Venga, ni hasiko naiz, pello reparaz. Gizonezkoa izan barute, ez da? Jago barrasate? Porrotx? Mozio, zentsura mozioa. Begoatxa? Begoatxa bai, hori gustatzen zait. Joango gara beraren gana itxiten ari zatzaigula. Euskal gizarteak berak izan behar du. Bere erakunde politiko eta judizialen bitartez, preso horiek beren etxetara nola itzultzen diren erabakiko duen partaide nagusia. Urtarrilaren 13an Bilboko kaleak konponbiderako, elkarbizitzarako eta etxerako giltzez betetzeko. Mila esker guztioi, Bilbon ikusiko dugu elkar. Begoatxa, sare, Gabon. Gabon. Lehendakari asko izan ditugu, beste Garaiko izan dugu, Ibarretxe izan ditugu, beste batzuk, oraintxe zer eskatuko zenioke zuk lehendakari berriari? Zeini? Ten. Ez, bueno, badakigu azken finean Eusko Jaurlaritzaren eskumenak espetxe arloari dagokionan mugatuak direla, baina, bueno, hasita dagoen bide honi, ez, hau da, presoen etxeratzeko bide horretan, behar besteko alegina jartzea eta mahai gainean jartzea, ez, eta bere programa politikoaren parte izatea, ez, behin betiko erresoluziorako aukera zabaldu dadin, ez. Esaten duzun bide horretan dagoeneko bidea hasita dago, ikusi ditugu azken hilabete luze hauetan ze aurrera bide egon diran, jada euskal presoak inguruan ditugu, kartzelan. Asko baino behintzat hemen inguruan ditugu, ez da hori egindako lanaren ondorioz, eta ere baita politikoki hartutako erabakien ondorioz. Bai, hala da, ez. Urteak pasa ditugu dispertsioaren amaiera eskatuz, duela urtebete inguru lortu dugu, eta egia da azken finean hori guztion lanaren ondorioa dela esan dezakegula, ez? Azken finean gizartearen bultzadak eraman gaitu hortara, eragile sozial, politiko, kultural desberdinen bultzadak, eta nola ez, bultzada horrek nolabait eragile politiko desberdinak bultzatu izan ditu afera mahaigaineratzeko eta afera hori tratatzeko eta irtenbide bat bilatzeko, ez? Afera hori tratatzeko bai, esaten duzuenean, esaten denean konponbiderako giltza, zuk esan duzu, eragile sozial, politiko, gizartea, azken finean, baino giltza guzti horiek bateratua dauka, edo orain hitz egiten duen lehendakariaz, iristen danean, urrungo hauteskundeak iristen direnean, horko osaketaren baitan ere ikusi beharko da konponbiderako giltza horren zerraila nagusienetako bat izan dezaketen? Bai, klaro, orain gainera hauteskunde orokorrak eta ondoren eman diren gehiengo berri horiek ere giltza izan daitezke afera hontan, ez? Beraiek nolabait, lehen esan bezala, beraien programetan mahai gainean jar dezakete kuestioa, eta kuestio hori nolabait gobernuarekin, eratu berri den gobernu horrekin tratatu, eta konponbide edo negoziazio bide bat ireki eta konponbidean bukatuko den bide bat, ez? Horrela izan beharko luke, eta gehiengo horiek hortarako balio beharko luketez, edo hortarako ere balio beharko lukete. Bego, hasi baino lehen, hemen hitz egiten egon gara, esan dio zer moduz, esan dio zoro moduan, lan eta lan, urriaren 21 izan zenuten zuen aurkezpen hori. Herrixearen zatze, askotan egia da entzuten dugula. Aurkezpenak, dokumentu bat, bai, oso ondo, baina akaso batzuk esango dute, ez dugu irakurri ere egin, bai, baina modu xumean azaltzeko, herri normalaren zat. Zer esaten zuen dokumentu horrek? Bueno, dokumentu horren muina da konponbiderako giltzak, ez?
azkenean giltzak ateak irekitzen dituzte, giltzak ateak ixten dituzte, eta metafora, nolabaiteko metafora horren baitan ez, guk horrekin azaleratu edo plazaratu genuena Gernikan ez, da badela garaia beste kontekstu batetan bizi garela eta iraungitu denetik 11 bat urte pasatu direla eta badela garaia aurreko kontestu edo garai horiek ixteko, giltz horiek aurreko egoera horiek ixteko balio desatela eta etorkizunean eman daitezken egoera berri horiek irekitzeko balio desatela, ez? Eta batez ere etxeratzeko prozesu hortarako edo prozesu hori irekitzeko balio desatela, ez? Pixkat laurpentsua egiteko, agian ez dituzu datu guztiak, baina oraintxe egiteko mapa orokor bat, zenbat preso geratzen dira, eta ez dizut galdetuko bakoitzaren gradua, ze hortan ja luze egingo litzeuka, baina zenbat preso geratzen dira eta nola banatuak? Gaur egun dauden preso guztiak datuak buruz ez dakizkit, orain momentu konkretu honetan, baina badakigu presoetatik gehiengoak ja, bizpahiru kenduta Euskal espetxetan daudela, eta bai Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetan eta bai Nafarroako espetxetan. Horregatik esaten dugu edo horregatik adierazi dugu dispertsioia amaitutzat eman genezakela, ez? Datu zehatzak momentu honetan... Gainera bolo-bolo ibiltzen dira, ze batzutan ateratzen dira, beste batzuk gradu aldaketakin, horregatik pixka zailagoa izan, hori da hori. Hori da, ez, eta batez ere gradu aldaketa horiek direla eta orain datu zehatzak emateari oso zaila, segun batetik bestera hori da, graduen aurrerapena aurre ikusten da, eta kalean ateatzen dira, baina bapatian handik eta gutxira Entzutegi Nazionaleko fiskaltzak elegin egiten ditu, berriro barrura sartzen dira, orduan gaur 12 baldi izango baldin balira... Biharrak kaso 14 edo 8. Hori da. Gero ikusten dugu hor, esaten dagoenean ja Euskal Herri iratuta daudela edo, ikusten dugu ere, orain bai gradu maila, bai barruan daudenen egoera ere desberdin du egindala, pixka bat, badituzte ja aukerak edo gehiago izateko kanpotikan laguntzak esanet estraeskolarrak esan behar nuen, ez? Baina, antzeko zeuze, baina gartzelara egokituta. Baina kartzelara egokituta. Bertsoa dute, makramea dute, zer da hori? Zigortzeko beste modu bat? Akaso, presoak? Batzuek horrela pentsa dezaket. Baina, dakigunetik, jende oso pozik dago, zentzu horretan, eta, bada sozializatzeko bide bat, ez, lehen garai baten, egoera erabat desberdina zen, isolatuta zeuden, ez zeukaten gainontzeko presoekin, ez da beste presoekin hartu eman hori, eta hori ere pizkanaka badoa aurrera eginez, badoa garatuz, eta, horrek nolabait, kartzelako bizitza, kartzelan ja egun bat berak egotea, oso gogorra da. Orduan, horrek nolabait ahuldu eta bidea malgutu egiten du eta beste biziposa baldin badile zaiokegu, ze kartzelan egotiak bastakit hortarako betarik ematen duen. Baina, bai laguntzen duela, ez? Sozializatzeko, beste hartuen batzuk egoteko, eta, gero kaleratzen direla ere beste... Kontaktu bat izateko errealitatearekin eta ez zulo batean egon izatea bakarrikan, ez da? Eta pixka bat, tarte etxo, honekin amaitutzat edo emateko urtarrila daukagu hortxe, zita handia, ez da? Bai, hala da, eta horregatik esan dizute aurrekoan lanez gainezka gaudela, daramagu ja bakasi ekainetik hasten garaia gutxi gora beran dena urtarrileko dena prestatzen, ja hilabete bat eskaz geratzen zaigu hortarako eta hortan ari gara buru belarri. Ekine. Bego atxa, sare herritarretik, Gabon. Gabon. Datorren manifestazioa urte berriarekin batera, beste urte batez bozeramaile lanetan ikusiko zaitugu. Zein da urtengo mezu zehatza? Segia da, kanpainak, giltzak, giltzarapoak, ateak zabaldu irekitira, baina zein da urtengo esan ezagun eskakizuna edo mezu zehatza? Mezurik nagusena da, badela garaia salbuespenezko legediari amaiera emateko,
eta hori da patente utzi nahiko duguna hein handi batean Bilboko kale horietan, ez? Bada garaia presoei aplikatzen zaien salbuespen legedia hori alde batera ustea, gradu progresioak aurre ikustea, baimenak aurre ikustea, eta azken finean kaleratze edo etxeratze bide hori era natural batean eta bideratzea, ez? Zer gertatzen ari da gradu progresiokoi, baimenekin? Zer da gertatzen ari dena? Ba, gauza Eusko Jaurlaritzak aurreko urteko urrian espetxe eskumena bereganatu zuela, baina hala ere, baimen eta eskumen horren baitan, Eusko Jaurlaritzak baimenak emateko eta gradu progresioak emateko aukera dauka. Zer gertatzen da? Azken erabakia Madrilen hartzen dela, hau da, entzutegi nazionalean. Eta zer egiten du entzutegi nazionalak gradu progresiorekiko, gehienekiko gainera, elegin. Gradu progresio horrek elegin. Fiskaltzak elegitea aurkezten du, eta gero epaileak elegite horren inguruko ebazpena eman behar du. Hori lehen, orain gainera larriagoa da, ze orain fiskaltzaren eskuetan utzi da, behin elegitea aurkeztuta, elegite hori ebatzi bitartean, gradu progresio horri efektu suspentsioak arrasagutzea. Eta hori juridikoki oso larria da. Hau da, epailearen berea izan beharko litzatekeen eskumen hori fiskaltzaren eskuetan uzten da. Hau da, elegitearekin batera, gradu progresio hori suspenditu egiten da, eta berriro, epaileak ebatzi bitartean, onean o txarrean, baino ebatzi bitartean, presoak berriro ere espetxera bueltatu beharra dauka. Horrek daukan implikazioarekin, maila sozialean eta maila psikologikoan. Oso kalean egon zea, askok lan bat bilatuta daukate, kaleetara egokitu dira, eta berriro batean egun batetik bestera, berriro kartzelara bueltatu beharra daukate. Zentzu horretan, juristak elkartu zarete, azken agerraldi publikoa hainbat abokatu, legelari, arloko hainbat ordezkari referentzia asko. Mezu bat igorri nahi izan diozue, beste legelari eta juristei, aipatzen duzun ari honetatik tiraka, ala erabakiak soilik politikoa izan beharko du, ala oreka bat badago bide bat jorratzekoa? Bai, oreka bat mantentzea beharrezkoa da. Egia da erabakia politikoak direla, baina gizarteak ere erabaki horietan zeresana dauka. Gizartean eta gizarteko sektore desberdinetan. Eta nola ez, sektore juridikoan. Juristok inort baino hobeto dakigulako legeak nola aplikatzen diren, zein kasutan ematen diren salbuespenezko legeak, eta horiek ondo aplikatuta dauden edo ondo aplikatuta ez dauden. Eta uste dut oso garrantzitsua dela juristen parte hartzea afera honetan, ez? Eta juristek badaukatelako zeresana, batez ere lege ikuspegitik edo ikuspegi juridiko horretatik, ez? Zentzu horretan beraz, ulergenezake, Gasteizko gobernuak bere egitekoak nolabait betetzen dituela, aldiz Madrilen badagoela eragozpen bat, ustez judikaturatik, baina hor atzean eragin politiko bat egongo da. Aldaketa berriekin, gobernu berriarekin, Bolaños ministroak ere hartuko ote du guzti hau mendean, izango ote da hemen ere aldaketarik, ze azken batean, bada makinaria bat, ben eta berriz eragozten ari dena, konponbiderako giltza hau benetan, zarrailerik itzekoa, legez aplikatutako urratsak beteaz gainera. Hala da. Aukeren artean, eta eman diren gehiengo berriek hortarako ere balio izan beharko lukete, aukeren artean aurre ikusi daiteke salbuespenezko legedi hauen derogazioa. Hau da, ja ikusita ze oztopo judikaturaren aldetik ze oztopo jartzen ari diren, beste aukeretariko bat da salbuespenekoak diren legedi horiek derogatzea eta bertan bera ustea, ez. Beti esaten dugu legeak aplikatu behar direla, hori printzipio basiko bat da, zuzenbide legeak aplikatu behar direla egungo kontestuaren arabera. Ja, beste kontestu baten gare, lehen esan dute eta badirela 11 urte eta iraungitu denetik, orduan, ja ez dauka salbuespeneko legedi horrek ez dauka mendekoa ez den beste izaterik. Orduan, erabiltzagun, ez dut politikan sartu nahi eta ez diet esango nik
precisamente politikoi zer egin behar dute, baina bai ez, gogoeta bada. Balio dezatela gehiengo horiek, ez, gobernuari eskatzeko legedia horien aintzinatasunean anklatuta dauden legedia horren aldaketa eskatzeko, aldaketa ez, derogazioa, behin betiko derogazioa. Eta esan genezakeen, ez eta bat diozun politikariei agenda markatzaren bai ala ez, hori ere, edonola ere instituzio publikoei akaso bai, eskakizun sozialaren mai gainean dagoelako eta legeak ala diolako, akaso, bai Gasteizko, bai Iruñeko eta Madrilgo gobernuek agendan lehentasun gehiago eman behar diote auzi honi, benetazko urratsak edo urratxe gehiago edo larriak diren kasuei beralako atera bidea emateko, datorren urte berri honetan? Noski, 11 urte pasatu dira, ezke barkatu, baina beti errepikatzen dut, 11 urte pasatu dira, etaren iraungipenetik, bada garaiaia konflikto honi irtenbidea emateko, eta ezinbestekoa da alderdi politiko desberdinek eta instituzio desberdinek mahai gainean jartzea kuestio hau, azken finean, konponbiderako eta elkar bizitzarako beharrezkoa delako. Beste kontestu batzutan, beste olako gatazkak eman diren beste kontestu batzuetan, adibidez Irlandan, Hego Afrikan ere horrela eginda. Uste dut gainera berandu gabiltzala. Egoerak ez direla guztiz berdinak, baina ulertezina da 11 urte igarota, oraindik ere konfliktoaren zati handi bat, handi batek ebazpenik ez izatea, edo resoluziorik ez izatea. Bukatzeko, eskakizun zehatzak edo nolare zeintzu dira? Tartean egon daiteke COVID-ek zuek behingoz bakean usteko, esate baterako? Bueno, egia da COVID-enen aldetik nahiko presio jasaten ari garela zentzu horretan ez, egiten dugun ekimen oro, beti salatzen duelako, beti kritikatzen duelako, beti legez kanpoko ekimentzat jotzen duelako, eta ez da, errealitatetik ez dago hain gertu, ez da bat ere reala, ez? Haiek saltzen dutena. Beti esan dugu, gu sare herritar bat garela, anitza, denen parte hartzea bermatzen duguna, eta denak errespetatzen ditugula. Kezkatuta zaudete edo nola ere horrekin? Bueno, ematen diogu daukan garrantzia, ez besterik. Baina ez zaiguna gustatzen da gure agotan jartzea, guk esaten ez deguna, eta gure lana kolokan jartzea, eta inkluso aspektu legaletik, ez? Legez kontrako ekimenak bideratzen ditugula, ez delako inondik inora horrela. Baina, gizarteak badaki, eta badaki non kokatzen gaituen, eta, Gizarteak badaki zeri ez eman publizitaterik, ez da? Hala da. Bintzat, zuekarri daukazue, baita guk ere. Azken galderak eta ezinbestekoak dira galdera hauek. Aurtengo manifestazioa jendetsua izango da berriz ere, Bilboko kaleak bete-beteak ikusiko ditugu, urte batzuk badara matzagu esanez, ez da? Noiz izango da azkena, aurten akaso? Azkarraga eta beti manifestazioetan egiten ditugun deklarazioetan beti esaten dugu gure lehendabiziko hitzak izaten dira azkena izan dadila, ez? Ez dakigu noiz izango den, badakigu gertuago daudela, dispertsioarekin amaitzea lortu dugu, orain bigarren faseari ekin diezaiogun eta goazen salbuespen legedia horri amaiera ematen eta preso etxeratzeko bidea ahalbideratzen, ez? Eta, ojala, aurtengoa azkena balitz, ojala. Ojala azkena balitz, baina orduan zeo zer pentsatu beharko da urtarrilaren hasieran Bilbon egiteko, zeu umezurtz geratuko gera urtea hasi gabe Bilbora joaten denak. Hori ere garrantzitsua da, gu ohitura animalia gara. Zengo dugu. Egia da, antolatuko ditugu ospatzeko, konfliktua gainditu dugula ospatzeko urtero, ekimen desberdinak. Bertsosaio batekin. Bertsosaio bat, baina aria ez da dia eta bintzat, jai giroa ez da dila eta seguro beste alternatiba batzuk bilatuko ditugula, baina kontestu positiboago batean. Positibo batean. Jai giroa hitz egin dezula, noski ezin esan ere, atortxutaz ezin utzi hitz egiteari, ez da? Atortxu ere, azkena aldatu da dila agian mezua, aldatu da dila helburua, baina atortxu jarraitu behar du bestela poteodromoa, gauza batzuk, kontuz. Eta gainera euskaldunak normalean edozein konfliktori eta edozein negoziaketa beti mai inguruan egiten dugu eta beti jaten eta edaten. Eta beharrezkoa da, ezinbestekoa da, hori
mantentzea. Uste dut, olako gehiago egingo baldin balitugu, konflikto gutxiago egongo litzatekela esparru eta sektore ezberdinetan. Orduan pixkanaka aurrera jotea, hori da mezua, helburua ere urrungo urratsak aurrera, eta bueno, iritsi gaitezen azkenean normaltasun batetara, ez da bego? Hori da, espero, hori da azkeneko gure desioa hori da, ez? Guk ez daukagu ja inolako intentziorik bozera maile gisa jarduteko, behar denerako eta behar denetan, Azkarraga orain imaginatzen dut zure ondoan esaten aurrela ere, esan ez, nahikoa da. Bai, jazta. Baina izango dira, 11-12 bat urte daramatzagula lan hauetan, eta posik eta gogotsu egiten dugu, baina hori, ez daukagu jarraitzeko inolako intentziorik, eta ez badugu jarraitzen hori seinale oso ona izango da. Hasi gara eta hasi garen moduan amaiera emateko, gehien bat elkarrizketatu guztiai galdetzen diegulako hauteskundeak badatoz aurreratu egingo omen dira. Zuk botako zenuke noiz aurre ikusten dituzun zuk hauteskundeak edo berdin du? Nik nire iritzi apalean, eta ez dut asko kontrolatzen, baina niretzako martxoan izango dira. Ez dakit urkuiuk ze espektatiba daukan horrekiko, baina nik uste dute martxoan izango diela. Imaginatzen duzu lekuko eramanez korrikan eta bitartean utzi lekukoa, bozkatu eta huelta, polita litzateke. Ba, oso polita. Ez dakit, nola aterako litzateken. Bueno, beti gauza berriak, beti irauldi egiten dute, ez? Bueno. Hori da, begoatxa mila esker, lanean jarduteagatikan, dagoeneko hamarkada pasata lanean, baina eskerrik asko hor behar zaretelako. Eskerrik asko zuei. Ongi izan. Berdin. Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta ixteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Sarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko. Inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietzi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza gisa. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko, norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak ixteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Bidean aurrera urratsak ematen jarraitzeko ordea, beharrezko zaigu iraganean betikotzen gaituzten ateak itzi eta euskal preso, ieslari eta deportatuen aferari irtenbide ematea. Bai eta gutxieneko akordio baten bila, biktima guztiei tratamendu justu eta berdina ematea ahalbidetuko duten ateak irekitzen jarraitzea. Oraindik ordea, ezin izan dugu iraganaren atea behin betiko itxi. Oraindik euskal presoen eskubideek urratuak izaten jarraitzen baitute eta era berean, ez da lortu biktima guztiei bidezko tratamendua emateko helburua. Aldiz, aspaldian jendartea elkarbizitzarako ateak irekitzeko lanetan dabil. Giltza ugari eskutan hartuta, pertsona eta eragileen arteko harremanak, adostasunak eta desadostasunak modu eraikitzailean egituratuz. Konponbidearen eta elkarbizitzaren ateak parez pare zabaldu nahi eta behar ditugu. Eta horretarako, presoen etxerako atea zabalduko duten giltzak eskuartean hartu behar ditugu. Esandako guztiagatik, adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean anzturaren zingira. Uteluzez borrokan egon eta gero, desirarik handiena bete diozute iztebari, bai eta familia osoari ere. Belaunaldi transmititu zaigu gure begaitonari gertatutakoa, bai eta Euskal Herriko beste askori bezala ere. Eskerrik asko, borrokanetan bide lagun izan zaituztegun guzti horiek, guztiona da lortu. Eta bueno,
neskatzekea saltzeian. Borroka zirutin behar da aurrea, bestela ez da pasoan. Hortxe ikusi dugu, Adur Tolosa Berasategi, Gabon. Kaixo, Gabon. Ze poza, ikustea hor Ramona, Pepi Berasategi, bere aitaren gorpuzkinak jasota, Hipólito Berasategiren gorpuzkinak jasota. Lehenik eta behin, hasieratik kontatzea eskatuko nizuke, 83 urte edo 86 urte gorpuzkina desagertu zirenetik? 87. 87. Bai. Errexe esaten da, 87 Ondarretako kartzelatik desagertu zanetikan eta susmoa zegoen exekutatu zutela, beste hainbat eta hainbat bezala. 87 urte eta gero nola izaten da dei hori? Zein jaso zuen dei hori? Nigoaten ez dela astelena eta eguerdi aldera izan zen eta justo oinonden arreban tani etxan, zegoen iztoa gurekin bizidea eta deitu zioten berari, haintzan ezen arrok gogorakoak. Eta hasieran sorduri jarri zuen, orduan arrebari pasazion mugikora. Eta bai, orduan momentu hortan arrebak esan ziola eta orduan sinistezula eta nire gana etorri zen negar malkoz, esan ez, aita azaldu zela. Esatezun gozoak arrazan, aita azaldua. Eta ezakit oso emozionantea izan zen momentua, gaina berarekin bizitza ere polita izan zen. Wow, emozionantea, ez dakit momentua, baina guri oiloipurdia jarri digula hemen, bai. Badakigu Arantzadi Euskal Herriko Unibertsitatea eta bertan egon dira ez da, gorpuzkinak ikusten, aztertzen, eta zuek ja galduta zenuten esperantza? Amonak galduta zuen esperantza dagoeneko, Pepik? Amonak bai zeukala galduta, Pepik galduta zekan esperantza, baina gu saiatu gainean pixkat pizten kontua izan zen, aurrek urtean jaso genula dei bat, hasi ginen pixkala ginak eta egiten, baina arazoa zen ADN frogak eta emateko ziurtatzeko benetan familiako dela, erresagoa dela, oinordekoa gizona bada. Eta gure familian, gure birraitonaren oinordeko gertuenetarikoa gizona zena nintzen, onere lehengusua eta ja birbiloak. Orduan oso zaila zen, eta izeba guztiekin zuten froga, ez dakiz zer, eta saiatu ginean gure birraitonaren anaiaren seme-alaba batzukin ezezkoa jaso genituen, eta orduan esan genuen ez genuela ezer gehiago kontatuko. Ezezkoak ez zutela nahi ADN probarik egin, iragana atzean utzi akaso? Bueno, ez dakigu ere politikoki ere gure hilo berekoak ziren edo, orduan horrekin pixkat esan genuen jazta, ez dugu ezer gehiago kontatuko, eta itxoengo dugu benetan ziurtatzera, eta bideo honetan egon gera froga gehiago egiten. Baina egia da nik hor esperantzan dituen bezala jaso genuen ezezkoa izan zela. Osea, hor bai desesperantea, ze ja ez genekin ez da ere oso ondonora jo, egia da lagundu zigutela familiako batzuk, baina karo familia hori ere oso urrutiko galetzen zaigu guri, eta batzuk ez dira Euskal Herrian bizi ere ez. Noiz arte edo zuk betianik jakin izan duzu edo Amonak kontatuta Hipólito Berasategiren historia nola sartu zuten kartzelan, nola eraman zuten Ondarretara, nola handik desagertu zen, hori nola kontatu dizuete txikitatik eta nola? Ze batzutan leheno esan duguna, horregatik galdetu dizut. Euskal Herrian ohitura handia izan da ez kontatzearena gauzak, asko eta asko beldurrarengatik. Ez nik aitortu berra daukat, gure familian izan dela guztiz aurkakoa, izan da betitzen den gai bat. Egia da ni ere beti oso saltxero izan ez dela eta asko galdetu izan dutela izebari, baina gure familian esango nuke belaunaldi guztiak dakigula gertatu zena, eta kontatzen den modua zen minetik, izebak azkenean naiz eta 21 hilabete uki gertatu zenean, markatzen dizu bizitza, geroko gertatuta ezkien gauza guztiak eta horren arira oso gogorrak izan zidan, eta azkenean nik aipatzen nuen Larun bateko ekitaldean ez. Naiz eta igual ez euki lotura ez zuzena birraitonarekin ez, guri oso urruti gelditu birbilobei, min bat bagenun, bagenun hor zauri bat ezin itxi. Eta berak beti kontatzen nik uste tristuratik, baina amorru askotik ere. Amorru askotik ere, ez ere biktima izan da ere zenolako tratua jaso duten, edo dugun. Hori da, dezuen, denak orokorrian. Orain dela 87 urtekoa, berraitonarena izan da gorpuzkinetako bat, baina lanean jarraitzen dute, ezta? Eta hori ze garrantzitsua da, zuk orain esan duzu bezala, hortengo gabonak zuentzako ez dira berdinak izango dagoeneko, Pepirentzat ez dira berdinak izango, aita badaki
non dagoen, eta hori ezagutxi. Bestelako guztientzat oraindik zenbat, eta zenbat dauden, beste guztientzat ere bidean jarraitzeko zuek ere hor jarraituko duzu oraindik, ezta? Gure izabak gaina esan zuen lehenengo gauza hori izan zen, beste guztiak aurkitu garretu gutanik. Esan nion, izan mesez, aldego disfrutatu momentuaz, guain dakago ekitaldia horretik, aldego disfrutatu birraitan aurkitu gula 87 urte eta gero, baina berak esatezun gauza hori izan, eta egia da, bildu ginela Oiartzuneko elkarte batzukin eta jende askori ere esperantzak piztu dizkio gertaera honek, eta jende asko bai lagin froga gehiago itera jundia, guk ezagun batzuk ere kontaktatu gaituzte nola egin dugun, eta bertan ere Arantzaik ateratakoetatik ere ari dira egiten froga ezberdinak. Osea, seguruenik ere hemendik aurrera ere aterako direla. Begira, iruditzen zait hori garrantzitsua dela, ze batzutan informazio falta hori dugu. Esan duzuna oraintxe bertan, ez da? Jende askok badeitu zaituela esaten nola egin duzue. Ze esan dezule nola gina emakumeek ez gehiago gizonezkoek, klaro, zuek berbilobak, ja generazio belaunaldi batzuk pasata, baina nola da zehazki ADN-arena, ze suposatzen dut jende askok, akaso informazio gehiago balu egingo lukela. Ondorioz nola da pixkat jendeak jakiteko? Osea, egia da nahiko erresa dela, badirudi igual burokrazia da asko dela, baina bat ere ez. Osea, guri egia da Arantzadik deitu gintula, baina Gogora Fundazioarekin eta Arantzadirekin bitartez edo zein kontaktuekin beraiekin harremanetan jarrez, beraiek mezua bialtzi zute eta esati zuten ora biali behar dezun lagina, bialtzizkizut ere ontziak eta nun sartu harretuzun zaztea listua da. Bai, eta oso erresa da, eta komentatu ziguten ere, badagoela banku bat bezala katena eginea lagin frogekin. Osea, nahiz eta igual ez euki susmo bat aldezu egin jakin da, igual hemendik 5 urtetara berriz ateratzen baire beste toki batetik, osea, nahiko erres jartzen dituzte gauzak egia esan. Beraz, nahi duenak, Gogora Institutuarekin jarri daiteke harremanetan, haiei deitu, eta esan, uste dugu zantzuak baditugula gure familian edo gure inguruan, bidali eta bidaltzen dituzte bereie probak egiteko tresnak eta bidaltzen duzu. Bueno, zue, hortxe dago bide bat, lagini gabe komplikatua. Ezta? Eta garrantzitsua da gainera hori komentatzen genuen, garrantzitsua da aprobetxatzea orain benetan aitona amonak eta biziri gabe orain egita, ze geroz eta gehiago itxon, geroz eta zailagoa. Zuen familian, zuk esan duzu, beti hitz egin da eta minetik hitz egin da, baina hitz egin da. Eta esan duzu hasieran politikoki edo ez, zetikan markatu horrek batzutan atentzio ditzen, ez politikoki agian ez dira gure hildokoak. Azken finan ari gehitziten, orain dela 87 urte gerra kontestu batean eraildako baten inguruan, ez da? Hori politikatik dago hori familiko bat da. Baina familian bertan ere hori gertatu zenean egon zen, osea, nire izebak eta kontatzen du bere familia bertzale bat dizetu zela, baina aitaren familia guztia etzena bertzela. Eta askotan kontatu izan du frailea eta ze gauzak egin zituzten eta bazuten aitaren anaiak, frailea bazekien zegoen botata, eta alare etzion inoiz kontatu. Eta hor, jende asko izeba kontatzen du, igual bisitan jun izana izeba baten etxera doainen, eta Frankoren argazkiak eta etxe barruan. Ze kanpoan, itxurak ere gatik, momentuaren gatik ulertu daiteke baino etxe barruan, eta gelitu ziala zur eta lur. Baina guk hor bai komentatzen genuen izeba gaztenak eta nik, izugarria dela nola ala ere garai hortako ondo gelditu behar hori. Osea, fraile hori etortzen gure Aiton Amonen etxera, jakinda ere Aiton Amonek zer zekin eta zer ez, eta ala ere beti ez etortzen, janaria matezitzen, ezagitzen. Osea, beste ikuspuntu bat eta bisitatzen zuten familia hori eta nik esati dut nola, osea, zeba, jakinda egin dizueten guztia. Zebarruak. Bai. Zebarroak nun aurkitu dituzte gorpuzkinak, Berraitonarenak? Aurkitu dituzte Oiartzuneko hilerrian, hor bazera maten ja denbora, baina duela 3 urte eskatu ziren Katxin Txikiango memorialkarteak eta udalak Arantzadiri ateratzeko eta pixka txukuntzeko, zezuduen ezurrak bota eta esate baterako. Eta hortan egon dira urte oso honetan eta hortan ari dira orain ere. Baina nik esan bezala larun batean oso eskertutak egon gaz, egia da Oiartzuneko udala harremanetan jarri izan zuzenean, gelditu ginen beraiekin, pixkat kontatu ziguten. Zekaro gu ere pixkat enteratu ginen, deitu kintun gogorak, baina ere bai prentsatik ere gauza batzuk. Orduan nik bai esaten egizabari joguazen gelditzea behintzat kontatzeko nun, nork, zer. Hori da, informazioa eta aurrera joatea. Benetan adur zorionak eta besarkada estu eta goxoena Pepiri. Zure amuinak dena merezi du eta biziontan bizitzeko bere aita
etxean izatea, bintzat. Beraz, zorionak, baina bueno, guk aurrera egin behar dugu, eta gauza pila bat ditugu. Horretzeno joan zaigu, mendira lanera. Zemuz lan egin, aldatu inbarko zu, Intentzioarekin. Oposaketa egiten bali maituzu ze, Ondo? Ikatza egitera. Gaur egun, hor gulen hor, taka, konstante gizan bali. Taka. Aditu duenian, Jesus jaio dala. Bai, bakigu Jesus martxoan jaio zala, baina bueno, ala, jazta, neska. Lasterka etorri da. Ra eta korrika gituen. Venga, zenor. Berri ematera. Ezin da zer esan. Horra. Jo, komentario bat, Horra, gure olentzero, pipa urtzetan dula, eserita dago. Liso, nik zure batik esate, zure osasuna batik. Kapoiak ere baitu, arrautzatxuekin. Metodo bat, etxean egiteko, bota garabantzu batzuk eta txak jasotzen. Bihar meriendatzeko. Euske dena gatiko painitzen zeate, botilarduakin. Liso da ondo. Botilarduakin. Behar eska, hartu ardo bat. Urakin, gozu txintxin. Ze ondo, ze gabon politak pasatzen ditugun. Batzutan hitz egiten dugu, eta urte hauetan ere hitz egiten dugu gabonak nola pasatzen ditugun. Bakoitzak zuk ospatzen dituzu adur? Ospatzen ditugu, baina modu laxumeago baten. Osea, 24an faltza jute gamunan etxean, 25an amaren familiakin, baina 31 bata etxean, arre bat amonakin. Eta gustoa. Bai. Eta gero parrandatxoa? Pixkan. Tokatzea. 31an bai. Miren zu, badakigu zehala, happy family, terriblea osatzen duzu, baina polita, oso. Oida, bakoitzak ospatzen du dakien bezala, eta Nikola dakit familiarekin juntatuz, eta elkarrekin jan, eta ondo pasa. Edo bintzai saiatu, ez eztabaida gehiegi sortzen, eta bai, niretzako gabonak hoixetia. Leheno, gogoratzen naiz, orain dela urte batzuk izan zen COVID-az ez egu hitz egiten familian, zeka txertoak ez, politikaz ez egu hitz egiten, ze badakizu gauta beste, eta zertaz hitz egiten da familietan, ja? Eki zu Grinch familia, ez da? Bai, gu berriak gauza ederra izaten dira, urtero legez. Ez da bai interesgarria entzun dut ala ere azken garaiotan, egu berriak nola ospatu, ikutsu erlijioso hori mantendu behar den, konsumoare zer nola, gibela segun nola daukazun zen nolako trotea eman. Tira, gauzak dauden bezala eta munduan kasora dagoela aintzat hartuta, bai nahiko Grinch. Egia da, nire krisi existentzial hau olentzero eta marido migren artean hautatzeko eskatu zidatenean hasi zitzea dela. Krisi existentzial latza, Mario Mingi, beti, forever. Korrika, ze ondo, korrika datorrela, Zuma gauza ditugun, gabonak, oraindik ez ditugu pasa eta badakigu dagoeneko korrika. Hasi behar garela izan ere, lehenkoan lagun bati esaten nion. Eske ezin da, bizitza sozialik gabe ezin da bizi. Eta esan genuen, gabonak, itxoin setxun San Sebastianak, itxoin gero inauteriak, itxoin gero aste santoak korrika lehenago, hoteskundeak, horrere egingo alazio zer, ezin da, bizitza sozial gehiegi daukagu. Zeizu iritzen edo? Bai, Euskal Herrian behintzat ez dakago astebururik lasai egoteko. Ez dakago astebururik? Nik beti esatik ez lagunei, asteburu honetan loin berdet, ez dakizan, beti dakago zerbait. Loin berdet, ez da manifestazioa eta agerraldi bat, ez da. Inuxentea dur, Euskal Herrian lo. Inuxentia. Bueno, esan dakoa, korrika, guazen bideo ikustea, martxoak 24, Irun, Baiona. Korrika. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean. Mursakoren abestia, hoxe, beti bezala aterako zan eztabaida, gustoko edo ez,
guri berdintzegu kontua Mursagok abesti ederra egin duela, eta korrika hortxe dagoela, eta hori dela garrantzitsuena, ez da? Korrika, miren, Gabon, ongietorria. Jarrik asko. Esagiazu, Mursego, korrika, ze garrantzitsua da? Bi urtean behin izaten da, baina sensazioa segituan berriz korrika? Hori adinak egiten du. Umetan iruditzen zaizu denbora luzea dela, eta gero bapater esan duzu, korrika berriz, ez da bi urtero. Zuri luz egin zaizu Adur? Bueno, ez dakit. Adinen kontua da, Olaxe da, eta aitortu... Horaintxe realitatera jauzi egin da. Aitortu behar diogu bere buruari, baina bada energia txute bat, herri honentzat, euskararen inguruan sortzen dian, aldika sortzen diren horietako txuteak, bada, korrika, ez? Nik uste dut euskararekiko olako atxikimen konstiente ez dutenak ere korrika pozez bizi dutela, eta uste dut oso gauza polita dela, eta oraingoan gaine gure eskualdean izatearekin hasiera eta bukaera, pozik. Horra, azpi analisi bat uzten badiazue, txute hitza negatiboa zela, aipatu ziren aurreko batean Legorburu Andereak, baina oraingo honetan txute positiboa korrikarena. Maite Arroita Jauregik egindako abesti horretan edo nola ere, omen daude mezu subliminalak. Zuek harrapatu diozue bukaeran, nik harrapatu diot alako zerbait lege batzuei zu eman, edo ez zaio ondo entzuten, tira, iruditu zait, erritmoa gora bera, badirudi lehendakaritzako hautagaien eztabaida nahiko antzekoa duela korrikaren abestien gogokotasunak, gauzak honela, erritmoa bat ala beste izan, ez zaizu iruditzen korrika badatorrela inoiz baina indartsuago, sutsuago esan genezake oldarraldia ere gogor izan dugulako azken garaiotan? Adur, bota. Nik uste, kontseiluak deituriko manifestazioan ikusi zela zegoela giro batez ere hola pixka mugitu Euskal Herrian ez, eta izala mugitzen jendea horren inguruan ez, zirudien azkeneko hilabetetan urtetan Euskararen inguruan kriston kolpepie egin ala jasotzen inork etzula, edo etzala behintzatola mobilizazio benetan masibo bat ikusten, eta hor ikusi zen, eta nik uste abesti honek hori ere pixkat erreflejatzen duela, ez? Herri bat pixkat altxatzen dela, herri bat pixkat aserra. Arrotasun hori, ez da? Bai, arrotasuna, zuk esan duzu bezala, Bilboko kaletan ikusi genuna, ez da? Hasieran denak izan genuen zalantza jo, aber nola, ez da? Ze pulso botako diogun honi. Baina ikusita euskara jasotzen dituen etengabeko erasoak, nola ez erantzun, ez da? Eta korrikak hori egiten du, esan duzu egia da, txutearena. Baina egia da, askotan esan dugu, korrikak egiten gaitu herri. Arro, herri. Bai, beste edozein kausagatik edo nekez jaikiko gineak desordutan, goiziko ordu biterditan, euritan, zertarako eta korri egiteko. Korri egiteko, esatezo. A ber, benetan, zororen batek asmatu zuen, eta bete-betean asmatu zuen herri honen izaerarekin, zeratik, urteak pasa dira, baina oraindik ere, hori, barne sensazio horiek mugitzen dizuen ekimen bat da, ez? Eta bazirudien, euskararen aldeko borroka ezinbestekoa zen garai batzuetatik pasa ginela guztia konponduta dagoenaren sensazio batera. Nik alderatzen du pixka bat feminismoakin gertatu zen edeka, ez? 70. 80. hamarkadako feminismoaren borroka itzali egin zen, bazirudielako berdintasuna gauzatutako zerbait zela. Eta orduan gazte asko entzuten zenitun, nik esaten dut postfeministak zirela. Hoia konponduta dago, euskararekin berdin, ez? Bazirudien eskola publikoan euskara txertatuta izanik eta D eredua guztien eskura egonda, konponduta zegoela eta jabetu gera, ez asko dagoela galduta, arnasguneetan euskaren erabilera maldan bera doala etengabe, epaian bidez euskara itotzen ari direla, eta orduan berpiste bat, nik behintzait horrela bizi dut, euskararen aldeko aldarrikapenen berpiste bat bezala dugula. Zuk nola ikusten duzu, Adur, zure beti ari gara generazio kontutan ez da hori, baina belaunaldien inguruan askotan esaten da, ez da gaur egungo gaztek ez dakit erabilera gehiago, gutxiago, suposatzen dut ere bakoitzaren inguruak dena esaten duela, zeinekin moitzen zeran, zegirotan eta bar. Baina zuek nabaritzen duzu hori, naiz euskal inguru batetik, etorri euskal familia batetik, euskal ohitura batetik, larria egoera? Bai, batez ere, nigo garatzen naiz, LH-etik DBH-era salto egin genunean, eskola txiki batetik instituto handi batera nun gendozen pixkat, gure eskola publikoa zen Donostiarra baino oso euskalduna.
eta derrepente denak erderaz. Eta momentu batean ni hasi nintzen betxat eta esan, zea egea. Osea, horietatik 4 etxean euskeraz, beste 2 ez, baina oso euskera jatorrean, ze guk eskolatik euskaraz egiten genuen, eta nik beti esatet, osea, hizkuntza menperatzeko hitz egin behar duzu. Eta ikusten da orain ere unibertsitatean gure klasan abiez, esatez eguten, daude batzuk datuzenak Barakaldotik, Sopelatik eta esatez eguten zurre eta lur gelditu zerela, ikusten ikasleak beraien artean euskeraz. Ze beraik beti ikusi dutena izan da, ikasle, hartu harreman horretan. Baina, egia da, nik askotan sentitzen dutela, eragiten dela asko, klaseko lidergoa nor daukan, hizkuntzan, eta gero ere, hori da, osea, lidergoa erdalduna baldin bada, hor bideratzen du guztia. Euskalduna baldin bada, bideratzen du, eta nire, osea, klasean ikusten dugu, osea, igual, ahotsa gehiago altxatzen dugun horiek, edo gehiago hitz egiten dugun horiek, euskaldunak izanik, klasiko gero askoz euskaldunagoa. Sare sozialetan eta ibiltzen zera ere, adibidez hori ere esaten dute, sare sozialak, gaur egungo, gaztek eta zain gaztek ere, duten tresna, komunikatzeko tresna da. Tresna hori ere normalean gaztelaniazkoa da, gaztelerazkoa da. Nik uste dut kriston utxunea dakagula eta ikusi dela, bai Eusko Jaurlaritzatik eta konturatzen ari direla utxunea dagoela eta honetan horri bueltan bazaiola, ze azkenan aixialdi ere du gehiena erderaz da, eta erderaz zenan ere ingelesez, eta euskeraz daguna oso gutxi da, eta dagoen hori oso zarkitua edo agian interes batu dirantzuten diena, baina oso gutxienekora, eta nik argi eta garbi uste, eta azkenan aixialdi ere du eta programa horiek ez badira aldatzen, eta euskerazko postu bat ez bada egiten oso zail eta oso gordin daukala, eta askotan komentatzen nuen ere, Euskal Herrian sortzen dira batzutan aurkako, ez dakit ez, abeslari batzuekin, igual euskeraz erderaz egiten dutenak, edo ez dutenak hain, ez dakit, bertsoak abesten, baizik eta erregetoia euskeraz dut zer. Irutu zait jende batzuk gelditu dela pixkat atzean. Osa, gaur egungo gazteak ere hori entzuten dute, hori nahi dute, eta behar da horrelako referenteak, euskerak erreferenteak behar dituta. Irutu zait erantzun behar zaiola hori, eta referenteak izan behar direla arlo ezberdinetakoak ez da, karrik betiko euskaldun tradizionalekoan ni oso fana naizela, romeriara jutekoa eta bertsolariak, baina uste sortu behar direla referente gehiago beharrezkoa. Dantzatu dezakegu trikitixa eta dantzatu dezakegu regetoi bat atuerkin bat, egin ez da ezer gertatzen, alegia. Igandean aristerrazua, eta gero, hogeita lauean, dokara ja bata planea. Ez da, gero berena da, esango dula, esaten diot lagunei lo egin nahi dut. Ez zaitu guzi, izten aldo. Beraz, ikusten dugu, egia da, miren, esan duzun borroka hori ematen zala irabazitzat edo ematen zana, hemen ez feminismoa, ez hizkuntza, ez hezkuntza, ez ez dago irabazia. Eta beti esaten duguna, edo borrokan jarraitu, edo atzera bidera goaz. Bai, holaxe da, eta nik uste dut izan du ditugola azkeneko urteetan, adibide ezberdinak, non esaten dut, ez bazaude erne eta denbora guztia tentsionamendu puntu bat horrekin, erlaxatu egiten zera eta erlaxatzen zeranean indar haundiek zapaltzea datoz, ez? Orduan, ezin dugu galdu tentsio puntu hori. Tensio puntu hori beti esaten dugu gizarteak, bai, instituzioen aldetik ere, bai, laguntza handia behar dalako eta bultzatu behar direlako ereduak, eta beste gauza asko, baina dagoeneko zenbat urte korrika abiatu zenetik, eta Mirenek esan duen bezala, zenbat gauzek altxatze gaituzte hoetik, lurretan, euritan, berdintzait 40 gradu kintze horiek ere gertatu izan dira, zenbat gauzek. Hauek irudik kutxunetako batzuk korrikakoak. Maitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara hanbotoko dago. Zezen gorriaren
Durangoko azoka korrikatik gentozen esaten nazio egite gaituela, nik uste Durangoko azokak ere hori duela izpidu, ezta? Herri egiten gaitu, 58 garren urtea hain zuzen ere, Ekine? Bai, alaxe da, eta aizue, egunotan zenbat gauza Durangoko aurrekari izan direnak, ondorenak, ahotsenea, Maika Telebistan gainera zuzenean ikusteko aukera izan duzue, zenbat sortzaile berri, honezkero ez zain berriak ikusi ditugu Gorka Urpizu eta Leiotikan esate baterako. Zuzenekoa kaso diskoa gomendatzen dizuegu, baina tira, egunotan Durangoko azokak eman duen guzti horretan aipatuko dugu zorionez eta itxaropenez gainera belaunaldi berriek lekukoa gustora asko hartu dutela, Durrek boto azalduko digu bestela, baina tira, bada etorkizunik, azoka arnaz betean itzuli da, besteak beste datu bezala aipatuko dizuegu honezkero online salmenta hori ez dagoela. Atzean utzi ditugu, garai bereziak, azokara joan egin behar da, baina garrantzitsuena. Urtean zehar ere euskarazko kultur hori, gure kultur osasun hori behar bezala mantentzeko horretan konsumitzen segitu behar du, konsumitu, baina buruz, ez da, honek badirudi bestelako iragarki bat. Edo nola ere, Koldo Otamendirekin eta Iruña Astitzekin astean zarrin duen analizietan, atera den ideia nagusi batek benetan arreta, atentzioa deitu digu. Milaka ekimen egiten direla azokaren bueltan izan dira sare, izan dira beste hainbat kontu, ez, ilara handienak nork izan ditu. Zetakek izan ditu, Leiotikanek, edota Kainakaik, Joseba Sarrion handiak, zerrenda luzea izan daiteke? Ez eta ez. Ilara luzena eta utxiste txar baten atarikoa da, nararitza pasatzeko, ilara luzeenak, bertatik esan digutenez, taloen txosnan izan ditugu. Eta honekin paso ematen dit, ni nola utzi honi, talo bat, 6 euro gainera, ez dakizen bat orduko kola, 6 bat euro ordaintzeko, bueno, en fin, talo gilak asko maite ditugula, baserritarrak, baina tira! Neratxeak esaten bezala, gu taloak gozia genulako jate genitun, da merkena zalako, eta bain 6 euro, eta 3 orduko kola, Durangon, apai, aizue. Dena ongi, alare, Durangoko bideoa irudiak ikusten ari ginela, eta bai herri eta bapatean notizia, albistea, hemen ezkerreko belarritik. Jo ez naiz inoiz Durangoko azokan egon. Aurkitu dut, bat, ez da nahi inoiz bizi osoan Durangoko azokan egon eta euskalduna dena. Adur, nola da posible? Bueno, aurten ju nahi nuen, baina lana kontuagatik eta... Ja, itzakia badakizu. Laguna joan dira. Ez nik uste eta ari dela pentsatzen, hau publiko ditu behar, agian laguna galduko ditut, hori ere logikoa da. Ez dakite, esan gure kuadriakoak ez gaino ez joan. Kuadria guzti etxate joan? Baten baina bintzat, eta gu kuadria euskalduna eta hola biztan da, baina ez dugu inoiz. Ez gara joan, ez egia jarraitu detela sare sozialetatik eta polita irutz zaitela ez, baina gero ere bai gure kartera behiratutare igual ondo ingenon, Hori beste kontua da, hori ere garrantzitsua da, ze Durangoko azokara joan, baina ekinek esaten zuen bidetik ere konsumitzea urtean zehar aldan neurrian, badakigulako kultura eta euskara konsumitzea beharrezkoa dela, baina egia da ere, oso merkea ez dela, eta hori ere errealitate badala gehien bat gaztei begira ere. Bai, konsumitu ez dazu euskaraz. Konsumitu kultura. Konsumitu, kontuz. Konsumitu euskaraz. Gugei osaiatzea urtean zehar, juten gauzatutara, bertxo txapelketara edo kontzertu batzutara. Igual ez askotara eta ez ga askotara. Juten baina bai saiatzea urtean zehar, juten desberdinetara, baina ia Durangoko azokara ezkala inoiz. Proposamena, datorren urterako plana egina dugu, datorren urtean bialtzen dugu Durangora dur eta ikusten du, hori ez, jaio berri baten begirada garbiarekin eta... Baina, eramango dugu eta grabatu egingo dugu. Esploradore baten begiristatik, ez? Turista baten izaten du. Turista baten, eta gizu, kaletar bat baserrira eramaten dezunean. Kantinplora eta guzti, talo kolan, talo hilaran, ikusiko zaitugu ere. Bueno, ez dakit, ordu bete ordu erdi, eta bi, eta hotza. Durangoko azoka, esaten dizut, sekretua da,
Durangoko azokan beti kriston hotza egiten du, hori jakin ezazu, ere, kriston hotza. Urrengo urteako apunte batzuk Esploradore bezala eta taloko lan 2 ordu, oso ondo. Zu baten batean joan azera, ez da, Miren? Ni baten joan ez, bueno, aipatu izan dut nire jendetzak behartuta horrela egon behar bada joaten ez, baina hautatuta ez, beraz, azkeneko urteetan egia da ez naizela joan. Hondarribin datorren asteburuan daukago, gure Euskal Liburu azoka txikia, eta, bueno, nobedadeak eta antxe izate ditugu, eta makaltxo. Etxe ondoan, Hondarribira konbidatuta zaude. Konturatzen zate, Mirenek beti etxera. Etxera. Ze ondo korrika, urtengo eskualdan hasi eta bukatzen delako. Durangoko azoka, tira, baina zero sustatzen. Gure azoka, hori da, 0 kilometro zero gertukoa. Badakizu zeinek sustatu duen bere kilometro zeroa. Andoni Ollokiegik bere ere Durangoko azokan egonda, estan txiki bat izan du, eta esan diatenez, eta gure sekretua da, Adur, gitarra kendu behar izan zioten, azkenean, esan zioten, Andoni, nahikoa dugu, guretzat, ez, Andoni, gehiago nahi dago. Geure etxetik gatoz artistak, iskarta liburuak bizkar gainean. Durangoko azokan postuak, playlistak, euskaldun petoekin gabonetara. Bai laguna erosi, bai euskaraz, utzi ondo dirua azokan. Turroi asko jateko pinua pizturik, olentzero dantzari Mari Domingi. Bai laguna oparitu euskaraz, utzi ondo dirua azokan. Eta posible baduzute bekarraria de Roma erosi, aperrurotan dago. Andoni, tío, Bueno, en fin, Andoni, zoragarri, espero dugu salmentak ondo joateaz, irripar batekin zaude hor, eta gitarrak entzun badizu beste bat oparituko dizugu, hori da. Bueno, eta amaitzeko orduan Durangoko azokarekin, hautsenea hortxe izan zen amaik ere, lan handia eginez, eta benetan eskertzekoa, etxeetan aukera izateko ere, hori ikusteko, eta egindako lan eskergari, zorionak ematea, ez da eginen? Bai, eta aizue, akaso ez gara jabetzen, baina telebistok badugu misio bat, eta azokari dagokionean, belaunaldi berri nola azokara ez dijoazen, guk azoka etxera mugikorrera eramaten diogu, eta horrela ezin da libratu Durangoko azokatik. Horixe eta bukatzeko Durangoko azokarekin ere, korrikarekin egin du bezala, irudik gutxen batzuk ez da, hotxeneakoak. Maitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara Anbotoko dama. Gorriaren babesean zureko bat, betirako aralarko dama. Betirako aralarko dama. Eta bederatzereun, hogeita mazazpigarren urtea, oroitzapen batzuk ez ezik, kasute bat, elbesterik, ilezinak iraitzak, izan arren, zaurituak, bere jaioterritik urrun, gogora ezak, albeti moskun. Hoxe ikusi dugun hori Gernika-Palestina ekimena, Gernikan egin zuen mural, zoragarri hori, eta gainera mugak gainditu dituena, ez da? Beraz, albiste pozgarria, beti esan da, ez da? Euskal Herria beti izan da elkartasun herria, elkartasuna saldu duena, beraz, pozgarria irudia ere, ikusita pozteko gauza gehiagi ez ditugula, bintzat hau ondo, ez da? Nik gaur ere bidean entorrela ikusiet porrotxen argazki bat igo dutena beraien sare sozialetan eta irribarri bat eta itazkenan.
oso irudi triste horien aurrean ez, eta beste irudi batzuk igual umean jolasan, eta pixkate bai laitu eta izutenak, eta esperantza puntu bat bai emate izutenak. Bai, ekine? Bai, eta zentzu horretan gainera, aipatzen duzuen ari horretatik. Aljarreziraraino iritsi da irudiok, pentsatzekoa zen, baina egia da Palestinan gertatzen ari dena, gaur egungo garai bereziotan, iaia streaming bidez jarraitzeko aukera dugula, zoritxarrerako. Gernika Palestina, zenolako zubia, Durango zere aritu gara, Durangon azoka, Gernikan azoka garaia zutela bombakatu, eta garaiko gaina estrategia militarra perfekzionatzeko gainera, ezta? Bertan zeben herritarrak, hiritarrak erraustu egin zituztelako, eta Gazan antzerako zerbait gertatzen ari da. Tira, garai bereziak zubi ere egin daitekena zoritxarrez memoria historikoari helduta, eta hemen interesgarria iruditu zegu gainera ez Aljazira gati bakarrik. Gernikan urtero entzuten dira sirena hotsak eta zoritxarrez Gazan egunero. Mende bat ez da pasa Gernikakoa gertatu zenetik. Gazan antzerako zerbait bizi izan zuten zertxoet beranduago eta mende erdi pasata berriz ere egoera berean daude. Argi biltzeko garaiak dira eta elkartasun keinoek bereziki garrantzitsuak dira. Ez dezagun pentsa, ez gaitezen damu, hemendik denbora batera, zergatik ez genuen zirkinik egin hau guztia geldiarazteko, ezta? Ba, egia da, zirkinik egin edo ez. Astero daramagu, beti esaten duguna, urriak zazpitik gai hau mai gainean, urriak zazpitik, baina asko zelenago datorren gai bat izanik ere. Baina miren, egia da, ez da batzutan ze zaila dan, ja, nik uste gero eta jende gehiagori entzuten zaiola, ja ezin ditut irudi gehiago ikusi, ja etxitutanago, ja ezin dut, ez da, orain azkeneko irudiak ere izan dira, Palestina, Gaza osoa, uholdez beteta, ze uri garaia da, ze zaila, esatezu, oraindik gehiago, nola bizi iraun dezakete eta hala ere, oraindik nabaritzen da indar hori ez da, bizitzeko gogori. Bizitzak beti aurrera egiten du, ez? Adurrek esaten zuen, ez? Bere amonak 21 hilabete zituela hil zioten aita, ez du jakin denbora guzti honetan aita non zuen, eta lata guztiz ere aurrera egin du, eta seguruna beste batek askoz ere bizipen xamurrago batekin trauma bat izango luke. Ez? Osea, nahi esan, bizitzak aurrera egiteko gaitasun hori badu, eta irudiak lazgarriak dira. Egoera, osea, jasan ezina da, muitu beharra dugu, gelditu behar dugu, egin behar dugu, baina alata guztiz ere bizitzak aurrera egiten du, eta ikusten duzu, ospitalean negarrez dardar batean egondan aurra horreri irribarre bat ateratzen diotela. Eta badagolan jendea sudur gorri bat jarri, eta aurra horreri irribarre bat ateratzea lehentasun duena. Horregatik zen garrantzitsua den emozioak zaintzea. Ez bakarrik zaintza jaten ematea eta horrela baizik, personak orokorrean, baina batez ere egoera jasan gaitzan dagoen persona horren zaintza zenbatenaino garrantzitsua den emozioak lantzea, hitz egin ahal izatea, ondokoekin daukazun mina horretaz hitz egitea ze garrantzitsua den. Orain azkenaldian ikusi ditugun irudietako batzuk gero eta konparazio gehiago daude sionista eta nazien arteko konparaketak, eza? Ikusi ditugu izugarrizko irudiak, 100 pertsona gehien bat gizonak agertzen direnak, egia da, olako zuloa handi batean sartuak eta exekutatzearen zai. Ez da, eta batzuk ja esan dute, ez hori faltsua dira, inteligentzia artifizialez bidez egina dira, bai, eta ere baita gero dronen bidez Hamasek bidalitako bombak. Esan nahi dut, ekinek ondo esan duen bezala, zuzenean ari bizitzen ari garen genozidioa da. Baina behin eta berriz beste aitzaki bat da. Momenturen bat iritsiko da ja esango dana nahikoa da, ze Amerikar Estatuatuak ikusten ari gara ere, gauza gehiegi ez dutela egiten, ez da ez dutela egiten, baizik eta berriz azpimarratzen dutela aurrera jarraituko dugu. Bai, eta zentzu horretan, Ane Irazabalekin aste honetan, gaiari heldu diogu eta kontzeptuak mahai gainean jartzeko une ere bada. Ze une honetan antisemitismoa eta Free Palestine bezalako kontzeptuak bateratu egin dituzte. Alemanian esate baterako musikari ezagunak, hau betez lasai asko kontzeptu horiek parekatzen ari dira. Baiden ikusi dugu egunotan, besteak beste esanaz, Israelgo estatu egongo ez balitz, judutarren segurtasuna zalantzan legokeela. Hemen zalantzan dagoena mundu mailako segurtasuna da. Israelek tentakulo luzeak dituelako eta arma atomiko ugari ere bai, tira. Garai oso bereziak dira eta kontzeptuena. Eta aipatu duzun horretatik bukatzeko, Naroa. Netanyahu berak duela urte batzuk aipatzen zuen zalantzan jarrita dota esana zuzenean
Hitlerrek ez zuela zuzenean judutaren aurka egin, ezta? Esan nahi dut, sionistak ez dira ezkutatu orain arte, akaso ez genuen ikusi nahi, edota mendebaldeko eta batez ere Europako estatuek ez zuten ikusi nahi edo ez zitzaien bat ere ondo etortzen Ameriketako estatu batuek irekian aitortzen duten estatu sionista hori, ezta? Basionistak guztiz, miren? Bai, eta gaina, tamalez, eta guk ere autokritika egin behar dugu, Euskaldunok ere, abertzaletasunaren izenean, Israelek bere nazio eraikuntza horretan egindako hainbat gauza mirestu egin ditugu, hizkuntzaren berreskuratzea dela, kibutzak direla, begiratu ditugu eredu bezala, ikusi nahi izan gabe, hori egin ahal izateko zenbateraino zapaltzen aizian gu bezalako herri bat, ez? Eta orduan, autokritika tarteka ere egin behar da. Irribarreak, elkartasunak, nahi dezuen guztiak, baina Euskaldunok ere badaukagu zer gure buruan hausnartu eta konpondu. Euskaldunok badaukagu zer konpondu, zalantzi gabe, izan ere beste gurera etorrita ere, Palestina ere gurea bezala hartzen dugu, baina gurera etorrita ere, zenbat lehendakari, zenbat hilda, bizirik, ez dakit. Kibutz batean. Kibutz batean? Gure lehendakaria, akaso bai, lehendakarismo. Jangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu bagondo betetzia zindagit. Jangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik. Herri ordezkarien aintzinean nire kargua ondo betetzea zindagit. Jabetu egiten naiz Eusko Jaurlaritzaren lehendakari karguaz. Herri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo beteko dudala zindagit. Hortxe ikusi ditugu eta nik esperantza neukan. Eta hitzen genuen hemen ere, aurten, hauteskundetan, aurten datorren urtean jada, martxoan, seguruen. Bai, ia lehendakari gai guztiak emakumeak izango dira, lehenengoz, historian, bau. Aukera gutxi gatzen zaizkizu, Pensatzen nu, loteria egiteko ez, ni, Adur, ez? Zakildunak ikusti ditugu, orain arte. Akaso aldugun Podemosen eta Miren Gorratxategi edo, baina beste guztia itxuraz, gizonezkoak. Eta badirudien ez urrengo lehendakaria ere gizona izango da. Eta gainera, nik aurrekan komentatzen nuen ez, hildo beretik, Urkullu bat, gu beti esategu robot bat ezela hitz egiten nola, eta atorrena ere antzeko aferatik dator, ikusten dituzu Aitor Esteban eta Andoni Ortuzarrola pixka salseroagoak ez dakizte, baina hauek behintzat, ez dakik egun ondik atea dian, baina vamos, Pello Txandiano ikusitare, ez zaio ikusten igual, bere biziko pozik, Ez dakit, ez dut esaten emakume bat jarriko balu etrikitixa dantzan agertuko litzatekenik, ez da hori helburua ere, Ikusi geniten Eusko Jaurlaritzan egiten maratoiak indartatzen, azte ritmoa. Baina hori meloi handia da, Adur, eta ez dakit tripa guztiek onartu dezaketen legebiltzarrean urtero dantzan ikusten ditugunean. Horrela, eta esatezu, ez dakit besteak beste hor, esaten duzu, maratoian alde egiten dugu osasun mentalaren aldeko dirubilketan, dirubilketan zuek zeate erantzule nagusienetakoak, alegia, zuek erabaki dezakezue diru gehiago inbertitu edo ez, osasun mentalean utzi igual dantzatzeari, ez dakiten ere aburuz, miren. Oso nabarmenena da, dirubilketa horiek dian modu bat zuritzeko erakundeek egin beharko lituzteken ikerketa eta egiten ez direla, eta orduan herritarren bizkar jartzen dute. Orduan, erabakiak hartzen diren gunean, gure ordezkariak ikustea horrelako zeatan, nik uste dut, gutxienez batzuei deseroso sentiarazten gaituela.
ez? Alde hori utzita lehendakarien gaiara bueltatuz, nik ere ez nuke balioko. Lehengo astean edo aste honetan Hondarribin bonolotoa irabazi du batek eta esan nuen, bueno, badakizue ez naizela ni izan zatik, lehendakaria zein izan zitekeen ere, inondik inora. Ez dut, bueno, Andueza aurre ikusi ziteke, baina beste oain arte dakizkigun beste biekin. Andueza ere beste meloi bada, beste saio baten itzengo duguna, ze azken aldian ari da gora etortzen, suelto dabil, baina gero bere hitzak jaten dituz, Nafarrora bueltatzen gera, orain, Nafarrora. Han bai, eta guk ez dezaguna hartu guk lehendakari emakumezkoa badugula, Nafarrora. Badugula. Hala ere zein jarriko zenukete, ze, ez dakit, hola pixka bat gora etorri eta Samantha Hudson, Jago Barrasate, Bittor Alkiza, esan nahi, fusio bat ere egin daiteke, ezta? Halako gainditu dezagun egungo eskema. Bota, ez zaizu baten bat etorritzen. Eta orain erantzun honi, bote prontoan. Ez dakit, baten bat, hola, bote prontoan. Jo, nik lehendakari ikusten dute ez dakin hor, ondo egingo luke. Porrotx. Aztu siglak, aztu alderdiak. Porrotx. Nik ez dut esango. Aztu siglak. Porrotx. Sareren gatik, COVID lasai, baina... Nik ez dut esango, zate, nik esate deten inoiz ez da izango, beraz, badazpada autoboikotik ez dute egingo. Maite Arroita Jaurei, ez, kantarekin, ez. Ador, zure inguruko gazte bat. Nik uste kainakai dela. Bueno, kainakai gainera, ez, balioko luke zubi lana egiteko, ez da? Eta gainera, kolpeiz kolpere etortzeko prestu legoke ez beste batzuek bezala, beraz? Hori da, kainakai. Bueno, dakiguna da, bintzat, Nafarroan horretik nioen Anduezarena. Anduezak hemen, esan du, adibidez, besteak beste, inoiz ez diola lehendakaritza emango EH Bilduri, baina Nafarroan ez dakit, esan du, bueno, a ber, zerrati daude aserreupen izan ere, badakizue, egun hauetako azken albiste hori izan da, zentsura mozioa, eta abenduaren 28an, ezerrez okertzen ez bada zeo zer edo gerrate bat edo, Asiron jauna berriz alkate izango dugu Iruñan, Errainuzarrean. Zuk errata ipatu ez, baina nik ez dakit ez dan atrentxeratuko alkatea dena. Horen, berke egiten nahi dianakin, atzore bai pleno udalbatza bertan bera utzi zuten eta badirudien arren. Aserre daude eta paper guztiak galduak seguruen, ez da? Bai, eta ematen nahi dian irudiak eta parlamentuan bai ikusizianak atzere bai, izugarria. Eta komunikabidetan ere ikusten duguna, evidentemente, noski, euren komunikabidetan, ez da? Marra gorria pasa dira, ilegala, terroristei eman die, oso hitzelodiak dira. Ohitu gera dagoeneko olako gauzak entzutea eta terroristak, marra gorriak, ilegala da. Ez da ilegala, zentsura mozio bat konstituzioan barruan dago. Eta ez da ilegala, egin daiteken gauza bada eta bildu esatea alderdi terrorista badala, ez dakit, marra gorri guztiak berei dituzte pasata. Titular bat edo nola ere. Ibarrolak harrera egingo dio Lentzerori eta Asironek erregei. Gauzak konponduko dira. Eguberriekin, eguberrietako espirituarekin dena erdibidetik edo airetik edo kaso baten bat balkoetik botako da. Benetan, Asiron Olentzero zere, eske, hori da euskaldun planta daukana Asironek. Nik beti esan dut, haundilla, sudurra, kokotza, leno tailatzen ziren egurretako irudi horiek, betiko aitona perfilazkoan niretzat hori da, Asiron. Miren, Asiron alkate izango dela, Asiron markatu. Bai, eta batzuek ematen du ez dakiz zer gertatuko dela, mundua bukatuko dela, eta gogoratu arazi behartzaile, aurreko legaldi batean Asiron alkate izan zala, eta Iruñek jarraitu zuela martxan, eta gainera martxa honean askoren iritziz, beraz ez dela mundua bukatzen, ez dagoela inolako marra gorririk, legezkoa izateaz gain badala etikoa, horrelako zerbait egitea, UPNek Iruñeko udala estankatuta zeukala, urteak zeramala aurrekonturik onartu gabe eta itsumakilakin bata eta bestea jotzen aurkezten proiektuak ezin zirenak gauzature egin, orduan, desataskatu egin da. Hori zilegia da, etikoa da eta legala da. Eta horretaz aparte, nik uste dut eztabaidarako ez pox txiki bat askorentzat, niretzat adibidez. Ikusi ez birala egin irudi hori farolillo batean, Ibarrola egan. Farolillo batean. Baionako farolilloak ez zirenak egin, akaso horri izango zen. Ibarrola, Andrea, esan dakoa, Asiron, gauzak okertu ezean, abenduaren 28tik aurrera, alkate izango dugu, berriz ere, Iruñan, akaso ekarriko dugu, ona elkarrizketa bat egitea, Olentzeroz jantzi gabe. Noski, baina orain badugu tartea, Ekil doktorea.
darle la alcaldía de Pamplona a los terroristas de Bildu un ejercicio democrático. ¿Verdad, señora Chivite? Chivite Anderea, ez alda horrela, zer nola jarri diren, zer da, kasketa bat, autozensura bat, edota kooperatiba bat antolatuko du UPN-ek parlamentu izena jarriaz, berain udalbiltza, ez dakigu nora helduko den, baina dotorezia gabe eta beste garai kasposoetara eraman gaituzten adierazpenekin, bai. Yo no sé cómo no vomita por las noches. No sé cómo no vomita por las noches, señora presidenta. Eta esango duzue, ohitu algara alako aldrebeskeriatara, irain, errespetu falta, gogoratuko duzue, 36 hitz egin dugu, ezta? Errespetu faltatik kunetan bukatzera, ez da tarte handirik izaten garaiaren arabera, Gazan bertan egun hauetan ikusi dugu, ezta? Sare sozialetan egu berriak nola ospatu dituzten beste urteetan, eta momentu honetan nola dagoen dena txikituta. Argi, eskuinarekin eta eskuin populista honekin edo zertarako gai izan daitezkelako. Baina tira, Asiron itzuliko ote da, inozenta da baina gehiago izango da, ez da, abenduaren 28 hori, goitik egin edo oka egiten ezakigu baten bate ibiliko ote den, akaso bai, San Ferminetan, baten bate ospakizun betean ibiliko delako edo egu berri hauetan? Izan ere batzutan gehiegi edan ezkero zorabioren bat ere izan genezake eta oka egiteko gogoa izan. Tira, ez dakigu alako hitz hauek gero damurik ekarriko ote dioten bat baina gehiagori dota UPN-eren bozkatzaile guztiek ote dute iritzi hau, tira, hori ere ikusiko dugu, baina badakizue garai berezi hauetan eskuina bereziki sutan dagoela, eskatuko dugu lantikidei gogoko dugun albistegi tensionatu hori berreskuratzea eta sintonia honekin goazen ikustera, izan ere ez da Iruña bakarrik, Feijóo, Ayuso guztiak sutan daude, enkaputxatuen akordio hau tartean dela eta emaitza hau izan da. Bai, gero ere pozarren gaude, bidurri hau egin izanagatik. Baina tira, Asiron gauza da, kezka bat egon badagoela. Zer gertatuko ote da? Benetan bloke aurrerakoi hori gobernantzara jauzi egiteko prest ote da PSN-eri, Altzorriz jaunari entzun digu, garai berriak direla hauek eta bestelako harreman politikoak gauzatzeko garaia dela. Lizarran gertatuko ote da alakorik, Gipuzkoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gobernu berrian ere bai, akaso, ezagit baten bate urduri jartzen ari da, eskuina, kolore bateko edo besteko izan daitekelako, tira, hori etorriko da, baina bien bitarten lehendakaritza festa. Aipatu dute, gure solaskideek, zenolako, ezakite, lehen reakzio, impresio, jaungoiko eta legezarra betetzen ikusita, hautagai guztiak gizonezko, tradiziozko gizonak, ezkonduak, semala baikin, tira, gauzak honela, Arnaldo Otegi, nolatan, hautagaitza honen kontuak zer? Ni beti esaten dut erdibrometan norbait telekomunikazioko doktoretza ateratzen duenean ja gauza seriotaz hitz egiten ari garela, bera telekomunikazioan ingeniero eta doktoretza du, euskalduna, Euskal Herriarekin konprometitua, bi alaben aita, eta zentzu horretan laburbilduz esango nuke, zer ekartzen dio Pello Otxandiano kanpo gure hautagaitzari beste ekipo luze batekin? Sendotasuna, seriotasuna, gestiorako gaitasuna, gaur egun adimen artifiziala, badakizue, plataforma ezberdinak, zein da telefonia, zeinek du sarea, horretan zentzu guztia dauka, telekomunikazioetan aditua den lehendakari bate izatea. Uste dut hori argi asko geratu dela, beste garai batzutan akaso mediku bat. Orain, telekomunikazioetan aditua den bat, tira. Ez naiz gaizto edo hain gaizto izaten ariko, izan ere, seriotasun kontuak zertxo betere galdu dira, izan ere, parentesi txiki bat. Ikusi dizu ez da, aurtengo maratoiko parlamentuko irudi beldurgarria?
esan dugu, bideo hau nahiko jatorra dela eta nahiko koordinatuta ikusi ditugula eta ezagit aldarte on batean, ezta? Twitterreko bideoak ez dira hain onak izan eta tira, beste behin ere parlamentuak frogatutzat eman du dantza ikastaro batzuk, gorputza adierazpena. Pixka bat askatu egin behar dute eta batez ere koordinatuta dantzatu. Parentesia itxiko dugu. Beraz, lehendakaria, gizonezkoa, bai, alboan izango ditu, akaso, hautagaitza hirukoitz bat osatzeko koral emakumezkoak tira. Dakiguna da, Ara Bizkaia eta Gipuzkoan gora ezagun beste behin ere, gizonezkoak nagusi izango direla kanpaina horretan eta tradiziozko gizonezkoak. Horrek zalantzarik ez du eragin, feminista ez feminista non dago auzi hau? EH Bilduk besteak beste politika feministen lidergoa edo aldarrikatu du urte hauetan, kalean bezala erakundetan, ikusita beste alderdi askotako politikariak gizonak direla, ez da hori mai gainean izan? Beti dago generoaren ikuspegia mai gainean, ez? Baina guk uste dugu, eta hau askotan errepikatu izan dut, ez? Gure konpromisua feminismoarekin oso agerikoa izan du da. Eske orain arte emakumea aurkeztu dugu. Eske Nafarroa garaian emakumea aurkeztu dugu. Eske Gipuzkoako diputazioan emakumea aurkeztu dugu. Eske Gasteizko udalean emakume aurkeztu dugu, eske Bilboko udalean emakume aurkeztu dugu. Zentzu horretan zer esan nahi dugu? Ez dagoela inongo zalantzarik gurea apustu hori dela. Baina aldi berean esaten dugu ere bai, feminista izateko ez dela zertan emakumezko izan behar, baizik eta gizonezko tira, eztabaida hau ezaguna zaigu. Ez nahi zuzatuko, gaur denbora gainera datorkigu eta baditut beste kontu batzuk aipatzeko. Edonola ere, guzti honen inguruan erreakzioak guazen ikuste bat besteren atzetik baditugu. Esate baterako, bat ere txundituta ez dena gari, baina esan ez, tira, akaso, estetikoki, jatorragoa iruditzen zait, ezta? Pradales eta Otxandian tartan hartuta, hau hor dagoko kazatari Gaxami Fornerren lehen reakzio izan zena. Iban Zalduak berriz, bazuen alako aserrea, ezta? Ikastolak, eskola publikoak, hezkuntzaleak, erresaka, ez ote dion utziko Otxandian hori. Kaialin Minerrek zer jartzen du? Txorpretxa? Bale, galdetuko diogu berari zuzenean bestela zer esan nahi zuen horrekin, akaso aurretiaz aurrek ustitekeela, Joseba Iturriotzek aratzago jotzen du, eta zis, hetero, zuri, tradiziozko, jangoiko eta legezarra. Oiana Etxebarrietak kapote bat botatzen dio, eta esaten, hau da gure hautagaia, eta feministok honen alde egiten dugu. Eta gustatu zeguna bukaerakoa, klonen erasoarena, hortxe dituzue, denak, batera, denak klonutxak eskeia esan da, azenolako plantela. Gauzak honela, akaso guk uste baino gizarte tradiziozkoagoan bizi ote gara eta horren ondotik etorri dira hautagai horiek, hori akaso ere aztertzekoa da. Edo nola ere, hemen garrantzitsuena, Argentinan, kriston aliatu dela. Hola a todos, yo soy el prácticamente nos bajó el sueldo de un plumazo al 50% de poder adquisitivo que tenemos, que ya era malo, y ahora es peor. Me parece que nos mintió. O sea, el ajuste teóricamente iba a ser sobre la casta. Eta alaxe, askatasuna, bizitza eta jabetzarako eskubidea, gizu dela ez abortatzeko kontu guzti hori. Baina tira, Argentinan motozerra aterata Milei, azenolako saltxa eta azenolako arazoa, eta argi gauza hauek, Ayuso, Felipe Erregea ere pozarren ikusi honen berarekin tira, keskatzeko kontua, eta euskal komunitate handia dugu bertan, beraz, honek ere luzerako emango dugu, baina bukatze aldera, txiken ran, pantailak euskaraz konsumitu, gabonak, gaztetxo, etxeko adinekoentzako ere erakarri irutu zaigu. Zerbait erraroa dago toki honetan. Hona hemen, naketaren egun sentia. Azken aldian, oilategitik ies egin genuen. Oraingoan, sartu egingo gara. Misio ezinezkoa da. Denok nage bihurtuko gaituzte. Aurkitu, oiasko, oiek!
Eta ikusi duzu azenolako jauziak ez da, chicken run, nuggetetatik salbatutako olasko horiek, olategira itzuliko direlako, eta gure olategi honetan gaur 30 urte, esango duzu berriz badatu zauden horrek, 30 urte Borreroak baditu milaka aurpegiren bideoklipa egin zenetik, pentsatuko duzu, eta duela 3 hamarkada irudikatzen duzu aeroportuko helikopteroa ez dakit lapurtu zuten, noren baimenarekin, eta alako aire irudi horiek, faroan, garai oso bat markatu zuen diskoa da, Borreroak baditu milaka aurpegi, eta egunotan hori ere ekarri nahi izan dugu gogora, memoria historikoa baita gertuko ere importantea delako, behar bezala garatxa fresko izatea, eta honekin gorkoz Ekil doktorari itxira emango diogu, denbora gainera etorri zaigu. Argi, ez dakiteze gelditu. Lentxo zalantzak nazkan. Guai, ketxo. Baina herri bakoitzak bere euskalkia du. Ahaztien, en euskera de arbizu. Significa hace poco. Hace poco. Hace poco. Ahaztien esan bezala. Ahaztien, baina herri bakoitzak bere euskalkia du. Ahaztien, en euskera de arbizu significa lentxo, baina pixka lentxo. Euskal mitologian oinarrituta datorkigu oraingoan reparaz, Zer ritmo? Hemen ginean saioa amaierako prestatzen eta denak buruari eragiten. Esan dezuna leheno ez da? Gauza desberdinak euskeratik oinarritua zergatik ez, aberasgarri, fresko. Nik uste bete-betean asmatu, lehen esan dakoan eren arira, erreferente berriak behar dira eta behar da ere bai lotura bat ez. Igual euskal mitologia ere bai hain itxia tradizionala bezala ikusita gona ez, gerturatzea eta neomakekin ere induen abestian ere iruditzen zaita asmatzen nahi dela garaian erantzuten eta erantzuten askoza gehiago hori ez bakarrik euskal komunitateari baizik eta jende askori iristen ari diren taldea direla eta lortzen nahi diela. Lortzen nahi dira, bikain. Ja pixka bat, esan dezunez neomak gero entzune ditut pixka bat, beraz agurtzeko garaia. Adur, Tolosa Berasategi plazerra gaurkoan lehenengoa, baina ez azkena, gehiagotan etorriko zera. Miren, amaitzeko eskerrak zuri ere, tradizioaz eta hitz egiten badakit puntutxua daukazula esateko barruak jaten zaitula, ez da? Bai, ni ere pozten ez dela euskal mitologia berriro ere berreskuratzea eta ez gelditzea ataungo friki batzuen esku zineak ekarri dizkigu azkeneko urteetan urkizuren eskutik eta horrela euskal mitologia berreskuratzen ari gera eta poxa ematen du. Eta poxa ematen du, nik esaten duen bere garaian Julio Iglesias bat bada ere euskeraz abesten. Bueno, pues Julio Iglesias gainditu duten sortzaile pila bat ditugu Euskal Herrian, eta horretan ere zorionekoak. Uzaila, Elizak, hau bai. Ni bi punturekin geratzen naiz, Peio Reparaz Julio Iglesiasekin alderatu duela Mirenak orentxe bertan, bere eskualdera jo duela berriz ere, Patri Urkizuren zera ekarriaz, beti etxeraka, hori ondo dago Miren, eta bukatza aldera. Lehendakari bezala, nafar bat Peio Reparaz, gizonezkoak behar ditugunez, kaso, altueragatik, taila gehiago eman dezake, ez dakigu, baina beste aukera bat, eta bukatzeko. Hemen izango dute dugu Peio Reparaz urte berriarekin. Bate daki, baina ikusi nahiko nuke, desde luego, lege biltzerra nola izango litzateken Peio Reparaz lehendakari erdian. Hobeto dantzatuko lukete. Bueno, ez dakit, hori uste barruan dijoala. Zeingo zaio, bukatzeko bai, zetak eta neomak. Mila esker zuei.
Eta mila esker zuei, hortzabeten guztioi, hemen izango gaituzue eta guain festatu zela ere, kontuz, zer ekarriko dizueguta. Mira,